Nola neurtzen da maitasuna? Maitasuna? Ba ez dakit, pisuarekin edo metroarekin. Neur liteke patata tortilletan. Eharra dago. Zenbat irauten du maitasunak? Adituen arabera, 3 urte. Gero ja, bakoitzaren egutegiaren arabera. Badakigu, 20 urte iraun dezakela. Aurten, maite zaitut abestiak 20 urte betetzen dituelako. Maite zaitut, maite zaitut, pila patata tortilla. Gaurko programan, Euskal Herriko pertsona maitatuenetako bat elkarrizketatuko dugu. Eta herrimategi aberatsenetako bat duena ere bai. Jose Maria Agirretxe, Porrotx. Bertsorik ere ez da faltako, batetik Baigorrin egindako bertso afaria eskainiko dizuegu eta bestetik Tolosan atariak antolatzen duen jaialdia. Sentitu, pentsatu, ekin, hitzetik hortzerarekin. Kaixo Tolosa ta aspaldiko zer moduz ondo algea, Urumeako kronista naiz ni, toki prentsaren taldea. Hortaz bertsotan goratu nahi dut gure gremio algea. Atari honek goxo duzala eta martxan sukaldea. Berrigintzatik herrigintzara badagolako aldea. Berrigintzatik herrigintzara badagolako aldea. Ia 40 urte daramatza Jose Maria Agirretxek Porrotxen zapatetan eta sudur gorriarekin. Euskal Herri osoan banatu ditu marrubi eta txokolatezko musuak pirritx eta marimototxekin batera. Irriaz, bertsoaz, herrigintzaz, sormenaz eta beste hainbat gaiz hitz egin genezake berarekin. Gaur ere programa labur geratuko zaigu. Zenbatekoa da Jose Mari eta Porrotxen artean dagoen marraren zabalera? Ba, fin-fina. Porrotxe jaio zenean Jose Mari eman zion dena. Bere sentimenduak, bere pentsamenduak, bere ibilera, hitz egiteko modua, baina Porrotx jaio ondoren azten hasi zan, ezten hasi zan, eta Jose Mariari ematen ari hasi zitzaion, ezta. Eta hortan asko eman dio, pentsa. Euskal Herriko herri pila bat ezagutzen ditu Jose Marik Porrotxi esker. Eta oso pozibilizia elkarrekin. Eman eta jaso eta eman, elkartasuna da hori, eman eta jaso eta eman, baldago ederragorik. Zer sentitzen da Euskal Herriko pertsona maitatuenetako bat izan da? Gure lana oso esker honekoa da, maitasun asko jartzen dugu. Eta horregatik, saiatzen gara gure esker honeko izaten, ez? Orduan nik uste dut azkenean komunitatea osatzen dugula, eta elkarri maitasun eman behar dugula, ze maitatua sentitzean hobeto egiten duzu, egin behar duzun guztia. Baitze egin dezagun Porrotx eta Jose Mariren ekosistemaz. Ero ba, gozen aurrea. Aupa Baigorri plan dotorea, daukagu gaur iluntzean, tiroles batzuk bazuten lana, hainbeste gazta urtzean, baina oraindik gara gardoa, baino ez dugu gorputzean, ea ondo sartzen zaizkizuen, bertsoak sabel utxean. Bertsoak sabel utxean. Naiz ore bat den gaur izatea, plan ero eder honen parte, jendek platera utxa duteta, goze aurpegia daukate, barka entzule eman behar dut, berri oso txar baten parte, ezingo duzue deus afaldu, gu isiltzen garen arte. Gu isiltzen garen arte. Aste luze bat pasatu eta hartu dezagun atxeden.
gaur bertsoak musika pixka bat, alboan duen ezbeden, guri begira haua ireki, gosetuak gaude hemen, ernatu gaitezen gasna dena, sagu horrek jan baino lehen. Sagu horrek jan baino lehen. Sagua ere goseak dago, ta jendea berriz irriz, etorri naizta duda izan dut, nastu oten naizen herriz, beraz baigorrin gara gardoai, bier eta gaztaritxiz, nik enekien mintzo zirenik, alako euskalki itxiz. Alako euskalki itxiz. Ongi etorri beraz guziei, bertso birtsiz afarira, lasai lasterraterako dute, gasna zuen mainer dira, denak hemen ta denak guiruei, eta hauek biei begira, hau dena da esperimentu bat, eta gusaguak gira. Eta gusaguak gira. Ez baigorri dugu egi hau, ezkira trompatu egiz, gogotsu ikusi ditut mendi, eta zelai hauek behiz, argazki hartzean entzuna dugu, esaldi hori hainitz aldiz, egun ez da irri egin behar, egun egin behar da txiz, egun egin behar da txiz. 2003ko Gipuzkoako bertsolari txapelketako epaimahaiaren erabakiz, txapelduna Maialen Lujambio. Lauko Gipuzkoako bertsolari txapelketako txapelduna Alaia Martin Etxebeste. Alaiari Arantzazu Loidik eta Maialeni Juanjo Uriak. Zer dira zuentzat irudi hauek, zer dira zuentzat bi txapel horiek? Ni ez nintzen ni beste bat naiz hor, baina ez nago haren aurka. 2003 lehen txapel baten pauta. 2024 ordea Alaia aupa. Bertsoak bide egin du eta bideak zentzua dauka. Denborak denok aldatzen gaitu, taldatzen dizkigu planak. Aldaketa bat bizi izan du bertsoaren panoramak. Ni anengoen urte horretan, taliuraz zure lanak,
ta niri ere lagundu egin dit zuan ikusi izana. Baini nintzen naiz irudiak gaur egin ia arrotzak. Niki azpiko beste nikiak eta nere kizkur motzak. Baina bazekin nola baitere, jeiki nintzeneko lotxak. Noizbait bat egin beharko zutela txapelak eta mototxak. Bitzez mototxak txirik ordatzen, badaukazu trebezia. Belaunaldi bat izan da zure erentziatik ezia. 2003 mugarria gainditu zendun esia. Beste txapelik izan ote da, ura bezain berezia. Ez du esan nahi ordea plazan inor ez denik aritu. Garatu eginda bertsolaritza ta andreak ugaritu. Guk lehen artilez josten genuen, nik hori nahi dut argitu. Zure bertsoak jostoratze eta ari finagoak ditu. Naizta gantxillo egin nahiean, sarritan garen nazkatzen, katua gara matazak hartu, jolastuta miazkatzen. Lehen eta orain eta lehen, holtza bat gatazka zen. Segi dezagun eskurik esku korapilloak askatzen. Jose Mari, zer da porrotx gorpuztea zuretzat? Bueno, niretzat oso importantea bihurtu zaidan zerbait. Nik esango nuke herri bakoitzean eman beharko lukela sudurgorri bat. Ze sudurgorria aurrek ezagutzen dute, kasu egite dute, irri bat egite dute, eta zuzer horrek ere egiten duzu, ez? Porrotxek niri hori ematen dit, eta iruditzen zait, herri bakoitzak sudurgorri bat eduki beharko luken bezala, pertsona bakoitzak ere izan beharko lukela berea, ez? Eta zuk oraindik mantentzen duzu hasierako ilusio hori? Begira, gu diogu bihotza, burua, eskuak sentitu pentsatu ekin. Eta orduan bihotzak maitatzen du eta esango nuke adinean gora goazela ere beste xamurtasun batekin eta maitatzen jarraitzen dula asko. Burua gainera pentsatzen du eta beste patxada batez, ez? Eta gero dago eskua, ekin. Eta hortan, artrosiakin hasita gaude, eta gorputzak ere balazta sakatzen du pixka bat, baina ilusioa berdina mantentzen duzu, eta lehen esan bezala ilusioa, maitasuna, pasioa, hori dira bizitzaren motorrak, ez? Ekarpen asko egin dizkiozue Euskal Herriari, eta asko dira zuen leloak egunerokoan erabiltzen dituztela haur eta helduek. Bai, bueno, guk horiek ikasten ditugu aurrekin eta inguratzen gaituzten lagunekin, ezta? Ospitaletan izan gara eta aurrei begira ikasi dugu urteak egunetan, asteetan, urteetan baino abenturetan neurtzen, ezta? Urteak bete abentura bizi, ez?
edo tristura poza bezala partekatzen direnean goxagoa direla beti. Hori ere aurrekin ikasi dugu. Beno, nola sortzen dira lakoak? Sortzen dira elkarrentzutetik, elkarlanetatik eta jolasetik. Eta, kulturak ere hori ematen digu. Goratzen zara txikiagak nintzenean, nik gogoan daukat familiarekin zema kostatzen zitzaidan komunikazioa. Bai, niri ere gertatzen zitzaidan. 3-4 urtekin eta familia biltzen ginenean, familian euskera egiten zuten etengabe. Eta hori eskolatik kanpo, nebarrebek eta saiatzen ziren niri euskera egiten eta baina ez nuen ezer ulertzen. Bai, nik ere, gurasoekin zerbait eskatu nahi nienean, zela txokolatea edo beste zerbait. Ez ziaten ulertzen eta morruz betetzen nintzen eta hor saiatzen nintzen forma, kolorean arabera mimikazea. Gauza asko kontatu dituzte, ez dakit inoiz pentsatu duzun uni buruz, ez dakit zer den sentitu duzun, ez dakit zer den burutik pasa zaizuna, libre uzten dizut. Sustrai utziko aldidak, izaten ire juez, aspaldi somatzen haut, erosota burges, pentsa hitz egiten duk, zaurgarrita aulez, Gipuzkoarrak mintzo diren gixan maulez, naiz mundua banatu, gorrezta entzulez, geroik egiten duk, esanta entzun Nola otzen zaik gorrei, deitzea ertzeko, ezote ituen nahi, guztiak etxeko, zeinu hizkuntza ez dakik, askoren antzeko, taire moztasunari errotik heltzeko, izan gai besarkada banatan lertzeko, gutxinez modu bat duk elkarru lertzeko. Miren eta Ira, Basaiziako kideak zarete. Gaurko afaria prestatzeko, Ikeara joan zarete falta zinuten materialaren erostera. Jakleta egiteko makina, ordezkatu behar diren bi alki eta ampula pare baten bila zabiltzate. Dendako panelak segitzen hasi zirezte. Hemen laumai bikadera, airaze ametsak, hemen godena behar dugu Basaizearentzak. Ni fijatu egina naiz hortxe den alfombran, zuk ahtu zuk tupe joajak ez dira inoiz sobran. Ezkerrera eskuinera aintzin gibelera, hemengo lekuetatik ezin da atera. Kanapeak ta oeak badaukera asko, beste kajo bat behar dut nire etxerako.
pasa. Kuadroetan kabitzeko nahi dugun desirak, dezagun bat ta eman gure argazki bat. Hemen dena dugu aira, hori da egia. Egin dezagun ikean bertso afaria. Eta bukatzeko hortxe begira, hartu ze biskotxa oiek oberenak dira. Maite zaitut abestiak, 20 urte betetzen ditu aurten, oraindik asko entzuten den abestia da, zein da sekretua? Begira, mirari, zu ez bezala, ni diktadurapen jaio nintzen, Franco bizi izala. Eta orduko gizartean, dena zeon ukatua, debekatua, baita gure hizkuntza bera ere, asko maite dugun eta genuen herria ginen, baino oso zurruna zen gizartea eta igual gure sentimenduak ez genituen adierazten, barruan genituen bezala ez da. Orduan maite zaitut, sortu genuenean, noen dela 20 urte, egia da aspalditxo Franco hilda zegoela, baina sortu genuenean estanda bat izan zen, maitasun estanda bat. Izan zen ez usteko bat guretzat ere. Orduan ikusteet izan zela maitasun estanda bat eta maitatzen zuen herriak, maite zaitut esaten ere, modu libreago batean esaten hasi zala. Maiatzean, herri omenaldi bat egingo zaizue, Pirritx Porrotx eta Mari Mototxi, baina zuek ez omen dakizue ezer. Egia esan hor lagun kuadrilla koloretsu bat bildu da, arlo ezberdinetakoak, guretzato pozgarria da, horrek esan nahi du urtetan aurrera guazela ere, eta alako maite zaitute haundi batek, posta ematen dugu eta bestalde guretzat eta guk ala esaten dugu, alako maitasun keinuk aldarrikapenak ere badia. Pailazogintza uler daiteke askorentzat gai arin bezala, baina zuek landu dituzue aurrekin ekonomia, bizikidetza, heriotza, zergatik da garrantzitsua hori? Aurrak jaiotzen direnetik hiltzen diren arte badokatelako zer eman da zer jaso, zer ikasi eta zer irakatsi. Ez dira biharko pertsonak, dira sujeto politikoak eta ez objektuak. Eta iruditzen zaigu txiki-txikitatik aurrekin hitz egin behar dela denetaz. Aurrekin denetaz hitz egin daiteke eta gu gainera bentaja badaukagu. Jasotzen dugun guztia gure koloretatik pasa eta modu alai batez egiten dugun hori ez da. Eta hori bentaja da. Etxorde, mendizale amorratua zea. Perretxiku bila jutea maite dezu, uso pasea dagoenean eizera juntzalea, eta gaur mendiarekin lotura duen zerbait berria egiteko proposamena egin dizu lagun batek, eta zuk noski baietz. Parapentean ordu erdi zibiltzeko oparia jaso duzu, eta igozarete Aralar mendikatera eta handik korrika abiatu eta aireratu zara. Eta gustoa zoaz, haizeak nola jotzen dizun eta alturaz gozatzen, baina apatean ugatz taldetxo bat zure jiran egan, putreak edo saiak alegia, eta tartean Andoni. Etxorde eiztari egalari honi eskarmentu txiki bat emateko desiatzen. Proposamena hartu, behartzen aintzako, Aralarretik nola ez naiz basaltako, ta gustoran joan erosota bapo, parapenterik ez alzegon zuretzako, parapenterik ez
zegon zuretzako. Nik bi egalak zabal dauzkat aukerako, hemendik ezer onik ez da aterako. Ja 3 aste gozez, gozez ta ez galako, ta zurekin neukake 8 asterako, ta zurekin neukake 8 asterako. Beraz ustu xamarra, daukazu sabela, uste det okerretik abitu zarela. Baina proba ere egin behar dugu bela, bedaiora ez etzeldu gainean naizela. Bedaiora ez etzeldu gainean naizela. Proposamen batekin dakarzu segida, ez gainera ez igo, izan zu kupida. Ze gainean jarrita neure alderdira, ez nintzake helduko, ez da atarira. Ez nintzake helduko, ez da atarira. Errematea txarra izango deguguk, zure ataketa hor dago oien truk. Aterrizatu alera nonbait egingo dut, postuan nagonean kaso egingo dizut. Postuan nagonean kaso egingo dizut. Punterian zu ziur, etzera abila, 4 tiro jota ere, ez nengoke hila. Bera ta bera jada lurra hain urbila, ba jotzen dezunean ni joango naiz bila. Ba jotzen dezunean ni joango naiz bila. Pirritx Porrotx eta Mari Mototxen proiektuetan beti bide lagun dituzue besteak beste bertsolariak. Nola sortzen da harreman hori? Bertsolariak filosofoa dira. Tratado bat egiteko gaitasuna dutenak 10 lerrotan, errima batekin eta bapatian. Nun aurkituko duzu halakorik. Sekulako zortea du herri honek bertsolariak dituelako. Orain dela 22 urte ikasi aldizkari pedagogikoarekin elkarlanean aritu ginean, eta bertan aurrak, abestiak eta helduak jarri zituzten, ez? Elkarrekin kantari eta dantzan. Eta gizarteko pertsona ezagunak zeuden tartean. Sukaldariak, kirolariak, abeslariak eta bertsolariak. Hortik aurrera ez bakarrik hortan, abestiak egiterakoan eta pentsatu genuen bertsolariak bidelagun onak zirela. Eta geroztikan 10 bertsolariekin egin dugu elkarlana, sortu ditugu abestiak, kantatu dute gure diskotan, eta Bizipoza proiektua martxan jarri denean ere, haiek parte garrantzitsua dira Bizipoza proiektuan. Eta orduan oso eskartuta dago bertsolariei. Eta bestelakoan, egunerokoan zuk ze harreman duzu bertsolaritzarekin? Bueno, bertsolariak laguna ditut, asko, eta haiekin gozatzen dut, eta saiatzen naiz, bertso saietara joaten, bertsolaritzaren disfrutatzen, herrian urtero egiten dira hainbat bertso saio, Lierni daukagu bertso eskolan lanean aurrekin eta gaztekin, sekulako lan egiten nahi da Lierni, eta eskertu nahi dio gainera hemendikan
Gazte talde ederra daukagu Lasarte horian, euskaraz balioak lantzen dituna, lagun arte ederra osatu dutenak, eta gure herriari asko ematen diotenak, ez? Gozatzen dut bertso saioetaz, bere formato guztietan. Liernia aipatu duzu eta Lasarten bertso mugimendua nolakoa da? Bueno, Lasarte horian bertso zale talde bat bazegoen, eta Imanol Lizardi genuen tartean hil zaiguna eta haren utxune asko somatzen dugu. Talde bat bazegoen. Gaur egun hor jarraitzen du Aneren aita, Jose Cruz, Labaka. Lanian, Lierni dago bertso eskolan klaseak ematen, Ane, gaur egun hor puntan dabien bertsolaria, asko maite dugu eta asko gozatzen dugu arekin. Itetik hortzeran, gonbidatu guztiei galdetzen diogu zein den bere bertsoaldi kutxuna. Zurea zein da? Asko aipatuko nituzke eta adibidez Inuri elkarteak orain antolatzen dituen saioetan asko dira hunkitzen dutenak. Eta hortik haratago bat esango nuke Suba gaia jarrita. Lehen Lujanbiok eta Amets Arzaiusek kantatu zutena Euskal Herriko finalean. Eta bestalde, Maialen Lujanbiok beak Irunen Dena ondo zijoan argia piztu den arte kantatu zuena. Ongi iruditzen bazaizu, entzun egingo dugu. Dena ondo zijoan argia piztu den arte. Trago bat eta beste trago bat, gure kaletan barrena, tapiztea da alkoholak eta sexu grinak dakarrena. Zure etxera, nere etxera, betiko gauzak aurrena. Zure logelan sartu gerata, ara hemen ondorena. Argia zegon itzalitata, bertan biluztu naiz dena. Tapapatean piztu eginda, argi txiki xumena. Nere gerrira begira zaude, ez naiz uste zenuena. Nere gerrira begira zaude, ez naiz uste zenuena. Suiziako edo Austriako Judel kantaera famatua, adituak ez direnek tiroliena deitzen dutena, onomatopeiaz osatua da. Suitzan, kantu mota hori behiak menditik jausterakoan komunikatzeko erabiltzen da. Honen harira, Judel lehiaketak antolatzen dituzte eta zuek biak bertan kantatuko duten bi judalari zarete. Gaur, lehia berean iganentziste kantatzera oholtzara. Hasiko da lehia. Aholku gisa justu, ahotsa bulajetatik botatzen da eta buruko ahots bilakatu behar da. Judel kantari onenak gira, ta kantatzen dugu hola. Bularra puztu burura igo, yolara, yolara, yola. Bularretik ta
bainoko luzeak dira ariak. Euskadi askatu nahi duten eusko judalaria. Mendipataran ardiei deitzen Ai Salvadorren nekeak baina ez zituen ark sabelean gazna eta sorbeteak. Gehiegi janda hementxe gaude Suitzar bihurtu ezin da. Sinesgarriago litzake agian pare bat trentza eginda. Trentzarik gabe ta sabelean 4 kilo gazna inguru ta tonu hontan guk judela ez jodola kantatzen dugu. Jodolaren mintzoa dugu gurea eta betikoa. Barrurantz egin beharko dugu irrintzi bat tantrikoa. Judel kantuan bertsoakoak grabatzen direla ala. Gaur janerea erdietxi dugu fama internazionala. Orain baigorri telebistatik ezagutuko da non nahi. Ta fallarekin zenidetua ta suitzarekin ere ba. Behin aizarren zabaren egon zan, hor bai, baina jun beste herri diferente bat eta ez. Joan ez naiz joan, baina telebistatik ikusi diru batzuk, eta gustatu zaizkit. A ber, txapelketa nagusiko finalien dalako soluzia, baina ez aspertu. Osa, igual itinatzu apurtzuet, itinatzu luzie, eta igual kantzetan zara, baina aspertu ez. Igual pixka bat batzuetan, baina... Pixka toston igual, pero bestela... Oiane Perearekin eta gure artean. Osea, bertso eskolakoekin. Segun eta ze bertso ez, eta nork botatzen duen, pues...
aspertzen naiz, osea. Biziki luzea zen, ez zuen atxemaiten eta biziki luzea zen. Bueno, finalerdiak. Bai, beraiek bai, ni jo nintzen kuadrillartekora aurreko urtean. Negulekuetan izan genuen bertso saio bat, eta horregon ginen gustora. Igual izetekotan aspertu momentu baten, momentu puntual baten edo, ez dakite justuanean ganbara, eta itxon behar danean urtetea bertsolari. Nahi izan dugulako. Erdegi hartuta. Zakit, norbaiti zaionean ateratzen, edo horrela badiz, eskolartekoan, ez egoenan inora besten, du pixkako, venga. Ez galdetu zenbat ur kabitzen den gu bion artean, alferrik da. Etzanda dagoen murru gazia da itsasoa eta tanta bat askidu bi kontinente banatzeko. Atzo abiatu banintzere ez nintzatekean garaiz iritsiko zure urtebetetze festara. Oiana, Euskal Herriko neskan erabe bat zaitugu, Alaia zuere neskan erabe bat, baina Mendebaldeko Sahara duzu sorleku eta Tindufeko errefuxiatuen kanpamentua bizitoki. Oporrak bakean ekimenari esker etorri zinen lau udaratan Oianaren etxera 2 hilabeteko egonaldiak egitera. Adinak eta zuen lurrak bizi duen gatazkak ez dizu berriz etortzen uzten. Hala ere, gaur jaso duzu Oianaren eskutik orantxe irakurri berri duzun olerki hau, Oiane Jakaren olerki hau. Eta bukaeran, bihotz bat eta 14 kandela piztuta dituen tarta baten irudia agertzen dira. Idazkera goxoa, leuna geldoa, papera bilakatu duena sendoa. Naiz urrungarri izan den gure geroa, hemendik sumatu dut, ta enago eroa, zuk dibujatutako kandelen beroa, zuk dibujatutako kandelen beroa. Alere lur mordota, itxaso bat traba, muxutxo bat eltzeko masailorretara. Udan sekula berriz batuko algara, kandela oien sua zurea da ara. Baina ezin dizut eman neukan besarkada, baina ezin dizut eman neukan besarkada. Itzez besarkada bat onaino dakarzu, zenbat pastel krematxu berota zenbat zu. Ederra izan zen dena, ta hainbeste kasu. Oroitzen dudanean, Tolosan nitazu. Eztarriko ondarra bustitzen didazu, eztarriko ondarra bustitzen didazu. Begitako kresala egiten da laino,
Udako atxeden bat ezpaita apaino, 5 urtez amaituta guk zedesen gaino, urgerra bat zor dizut atzotik gaur daino, ur globo bat jaurtidet tindu fertzeraino, ur globo bat jaurtidet tindu fertzeraino. Baina lertu egiten da airean joatean, denbora izea hotza gu iragatean. Ezin itzulia naiz sarri den kaltean, hemen itxoingo zaitut te batez atean. Ospatzera etorri urteren batean, ospatzera etorri urteren batean. Zor ederra da hori izateko zorrik, badakizu ez dago nilain egoskorrik. Naiz gu bereiztu 10 basamortu gorrik, denborak agertzen du lezio gogorrik. Gatazkak ez duela hartuko oporrik, gatazkak ez duela hartuko oporrik. Martxan dago Arabako bertso kuadrilartekoa. 8. edizioa izango da urtengoa eta saio ugari izango dira oraingoan ere. Lehen aldiz, Arabako eskualde guztietako taldeak egongo dira, eta talde bakoitzak bere herri edo eskualdean kuadrilako bertso eguna antolatu du. Guztira, 14 kuadrilako bertso egun egingo dira Arabako 8 eskualdetan. 100 parte hartzaile baino gehiago izango ditu kuadrilartekoak. Finala, apirilaren 5ean izango da Gasteizen. Gabon, Tolosako udaltzainak, bai, hemen kanposantuan gazte batzuk botiltzarra egiten nahi dira, eta ez dakit patrulla bat edo bidalizazu, ez loitik ez dago. Maialen, Tolosako udaltzaina zaitugu, herritar batek abisua pasadu hilerrian sekulako gazte kuadrilla dabilela botelloia egiten, botiltzarra egiten, eta sekulako eskandaloa dagoela eta ez da hola, inundik inoa loikiteik. Hartu duzu kotxea, gaueko txandan zaudenez, zure egin beharra da eta bazoaz hilerrira. Sartu orduko, nor topatuko eta zuen sustrai semea, regetoia tope jarrita, pauso bat aurrea eta 2 atzea. Deiak ezkerta eskuin protesta goitabe, abiadan etorren zerbait bazen grabe, tara gure semea ikusi berraure, datorkizunerako tokionean zaude, datorkizunerako tokionean zaude. Gabon ez du esan ta hasi marmarrean, grazia gutxi dago bere asarrean, etorri zara dena lertu beharrean, bakarrik falta zaizu pala bizkarrean, bakarrik falta zaizu pala bizkarrean.
Pentsa ez daukadala nik traste faltatik, pala maleteroan ekarridet atik, ta bat emango dizut lotxagabeatik, ta bi musika hori entzuteagatik, ta bi musika hori entzuteagatik. Gaztea ezote da parrandan jarduten, hori gabe ez dakit zeies bide luken, regetoiari zabiltz gogor erantzuten. Udaltzaina oitzen da ertzainak entzuten, udaltzaina oitzen da ertzainak entzuten. Ta orain berriz regetoi oso potentea, bastante pizzatuta gazte desientea, zemen zerraldo dago etzan da jentea, honi deitze aldiozu kriston ambientea, honi deitze aldiozu kriston ambientea. Ambiente kristona da bai kristona edo, baina puzten doazkit estimata ego, 10 minutu zoaz hemen honezkero, bizirik egotea ez nuen espero, bizirik egotea ez nuen espero. Gainera kontraiteko nola zera gaizu, etxean garbiago hariko natzaizu, bai urte batzutako zu bizirik aizu, baino igual luzea egin behar zaizu, baino igual luzea egin behar zaizu. Ama beti ama da, ama dotorea, naiz semea atera den impostorea, nik biharko zigorra badakit ordea, 8 pasako du aspiradorea, 8 pasako du aspiradorea. Euskal Herrian nolako pailaza arroia dugu? Ba, oparoa. Lehenik eta behin aipatu nahiko nuke Porrotxin pailazoa, Arrasatearra, Beñat Barrutia. Eta Saran joan ez dugu, Pontx pailazoa, Bermion Iker dugu, Motx pailazoa, Hernanin Markel dago, Zapotxin, Bilbon kafeantzokian dauzkagu Txintxeta, Klipa eta Txorroskillo, eta dauzkagu Oñatin Potx eta Lotx ere Euskal Telebistan ere ari direna gaur egun, eta esango nuke pailazo asko datorrela, ari direla, ilustioz, euskeraz eta maitasunez, eta ederra da hori. Etxean baten bat gu ikusiz eta zu ikusiz baldin badago pentsatuz, niri ere gustatuko litzaidake pailazo izatea. Zer esango zenioke? Bueno, nik opaituko nioke zurgorri bat, hau bezalakoa. Eta ez bakarrik pailazo izan nahi duenari, nik edo hori esango nioke probatzeko. Klomikastaro bat egiteko, jolasteko, askatasuna zer den bizitzeko, eta ziur ez duela zurgorria utziko, zurgorriak ematen digulako beste begirada bat. Beraz, jatzi zudur gorria eta gora Euskal Herria. Porrotx, eskerrik asko, eta gora Euskal Herria.
Eskerrik asko zuei bertsozalei eta bertsolariei esan, jatorra zaretela, alaiak, baitagarriak, irudipentsuak, sortzaileak, goxuak eta berdetean ere azarretiten zaretela. Beraz, hau pasuek eta aurrera bertsolaritza. Eskerrik asko Baigorri, gaur oso pozik nagota. Eskerrik asko Baigorri, gaur oso pozik nagota. Niri eskaintzeagatik hegoaldekoen kuota. Ni berez espia bat naiz, beti bi aldetakoa. Ni berez espia bat naiz, beti bi aldetakoa. Ameriketan KGB, ta Rusian CIA-koa. Bat bilakatuz eroa, iparralde egoalde. Bat bilakatuz eroa, mugak gainditu ditzagun. E-e-o-a, e-e-o-a. Basaizeako eietan, beste guztioi aitortza. Basaizeako eietan, beste guztioi aitortza. Gazta urtu den bezala, urtzeagatik bihotza. Bihotzak fonduan, sartuta ze betekada. Gure bihotzak fonduan, sartuta ze betekada. Antzi kolesterolak, hau ere osasuna da. Bihotz eta gasna ikusi diren mainean. Zenbat bihotz eta gasna ikusi diren mainean. Bidaia dezagun denek tapiza hojen gainean.